Arratsaldeon Miarritzetik, hemen badakizue aktualitatea erreportaiak denak uztartzen ditugu, hau zuen emankizuna da, ongi etorri deneri. Funtzio publikoa kesu, ASR eta Karrikan, astearte goizuntan, Baionako ospitalian, Ipar Euskal Herriko enpresa handienean, baldintzak txartzen direla salatu dute. Galdegin dute eguerdiko pausa kentzea, ez ukaitea eguneko lanean, eta RTT galtzea. Lankideen kopuruaren jestea ziur aski, diru mailan gastu ikalagarri handia ospitalerako, eta nola mediku asko hartu dituzte azken urte hauetan, konpentsatzen dute kentzen beste lanpostu eta beste misio eta funtzio batzuetan. Batez ere garbitzailetan, sukaldaritzan, barneko garraioak egiteko eta bar. Kanporaketak izatea beldur dira, zerbitzu publikoa ahultzea ere bai, eritasuna geldialdiak osoki ordainduak izatea, eta ordezkapenak beti egitea galdetu dute ere. Alda elkarteko 36 militanteek etxe bat okupatu dute bitarten salmenta espekulatibo bat salatzeko. Saltzaileek 1.615.000 euro ordaindu zituzten duela 4 urte etxe honegatik. Orain, ia 3 milioi eurotan jarri dute salgai, alegia ia bikoitza. Alokairuekin egin den modura, erakundeek etxe salmenten prezioa ere mugatzea eskatzen dute. Prezioen gorakada honek kalte handiak eragiten dituela uste baitute. Eta 2023an egindako ikerketa batean Ipar Euskal Herriko herritarren 155 neurri horren alde agertu zirela oroitarazi dute. Okupazioaren momentuan bertan zen etxejabeak prezio egoera berak egindako berritze lanen kostua dela esan du. Lizarrietan, Sara eta Etxalar artean, Ordako jatetxeko ardura hartu dute berriki Mikelak eta Remik. Chef ezaguna jada Sarako Arraia Hoteleko sukaldari izandakoa orain, Ordagoko menuaren arduradun tokiko laborarien produktuak eskainiz. Eta hor, okasione hori ukandugu, egia da ez ginoela aski ongi ezagutzen gune hori, pentsatzen dut, baina murusa bilakatu gira, biziki paradisu bat da guretzat, eta orain gure proiektua hasi dugu, valorizatzen dugu sukaldean, hemengo ekoizleekin. Tokiko eta sasoiko produktuak eskainiz, pikika inguruko ahontzazleekin esaterako edota uso audazkenean xareta eskualdeko usategietatik. Remik hainitz maite du sukaldatzea, baina bereziki guk hori valorizatzen dugu, hemengo produktuak, freskoak, sasoinekoak valorizatzea. Ez dugu guk bakarrik gure sukaldea egiteko manera saltzen dugu ere, edo erakusten dugu bezeroei nola eta nondik heldu diren gure produktuak. Eta horiek valorizatzen ditugu, biziki garrantzitsua atzematen baitugu. Lo egiteko bosgela ere baditu Ordagok. Etxea eraberritu dute eta iazko udan zabaldu zituen ateak. Paraje ederrak eskaintzen ditu Lizarrietak eta jateko eta lo egiteko toki eder honen alde apustu egin dute Mikela eta Remik euren ametsetako bat betez. Erakutsi nahi dugu ere, gure proiektu hori ez da bakarrik enpresa bat, gure familian egiten dugu proiektu hori, gure etxe bizitza da ere, hemen bizigira. Eta horrengatik ere, dekorazio aldetik, zerbitzu aldetik, nahi dugu lasai egoan. Naiz eta lan zorrotza izan, hala ere gauzak erreski edo lasaiki egiten ditugu, eta hori pentsatzen dut bezeroak sentitzen dutela, beraz lasai egoten dira. Leku magikoa berezia Lapurdi eta Nafarroako mugan ostatu eraberrituarekin paraje eder honetaz gozatzeko.
Belem izena duen hirumastadun emblematikoa Baionako porturat heldu zitzaigun duela zenbait egun, 19. mendeko ontzia Roxelatik etorri da, eta hemen Lapurdin 58 oreneko etapa egin zuen. Belem ontzi hau Frantziaren enbaixadorea da munduan barna, eta belaunaldi hainitz biltzen ditu maiz. Dena den aldi hontan ez da bisita publikorik egin, azterketa teknikoa egin diote. Belem ontziarekin gure agurra izan ontsa, eta bihar arte.